Eta ikusiko dugu ordu honetan Asier Jone konpainia ze guraldi duten Astigarraga aldean, ondarearen zaintza ardatza horrekin jarri baitu abian Astigarragako udalak 3 lanbide ezik eta ikastetxe txikin batera dolareak proiektuan. Aintzinako Sagardo dolare zaharraren berreskuratze eta zaharberritzea bilatzen dute, baina hori bakarrik ez, Maite Eskarmendi, egunon. Kaixo, egunon berriro ere, Astigarragara etorrikea dolareak proiektua orkestera, ondo esan duzun bezala irati, eta hementxe ditugu ja ikasleak prest, hementxe dugu dolare hori, Astigarragako Sagardo dolare bat, 17. mendekoa dugu, 200 urte ditu dolare honek, eta irakasleetako bat dugu gurekin, Iban de la Fuente, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, zemu zaudete, astebete daramazue lanean, momentuz gustora? Bai, gustora, bai, gazteekin eta ibili gara hemen pixka bat urra garbitzen eta lo egiteko lekua denak elkarrekin egiten dugulo, eta beraz, oso ondo, bai. Esperientzi polita, esan behar dugu, Peio Martikorena fundazioak susatutako proiektua dela, baina eragile gehiago daudela proiektu honen barruan, ez da? Bai, hori da. Eragile nagusiena da, gure Euroskaldea da, hor ikusten dezuten bezala, eta gero Euroskaldearen barnean dauzkagu proiektuan parte hartzen dutu Astigarragako udalak, eta gero 3 formakuntza zentruak, ez? Dela iparraldekoak, hegoaldekoak eta Naparroko bat. Hoxe, ikasleak esan dugun bezala, 18 dira guztira, eta esan bezala Euskadikoak, Nafarroakoak eta Lapurdikoak ditugu, esan bezala astebete daramate dolare hau zaharberritzen. Konta iguzu, ze klaro, horrela ikusita igual dolare bat zer den ikustea gure ikusentzulei erakutsiko diegu, eta hementxe dakeu grafiko honetan etorri nerekin, eta asaldu iguzu pixkat, Iban. Hau da, erbetegi Etxeberri dolarea zan, orain dela 50 urte edo hemen zegoela, desmontatu zutela, eta helburua da berriz ere montatzea, jakiteko ze egoeratan dagoen, beraz egiten dena da egurra garbitu ondoren egiten zaio pixka bat tratamendu bat eman, eta hori, garbitzean konturatzen gara, berze nola ze egoeratan dagoen egur zarra, ez? Egia da gaur egun eraikuntzan asko lan egiten dela egurrarekin, baina egur zarra askoetan baserri bat berritzerakoan egiten dena da bota eta sutara bidali, ez? Eta gure honen nahi duguna da proiektu honen helburuetako bat da mugaz gaindiko proiektu bat izateaz gain, baita ere esatea egur zarrarekin oraindik berrerabili daitekela egur zar hori, ez? Ze normalean horrelako gailuak nola baite esatearen bota eta ustentzian, ez, eta zahartzen utzi, estropea oitezian, baina hemen asmoa da honi bere erabilera ematea berriro ere, ez da? Hori da, batetik handa konpontzea, jakitea berz horrelako gauza bat zema kostatzen da gaur egun konpontzea, orduan ikasleekin behar dute inventario bat, eta inventario hori eginda gero, jakingo dugu aurrekontu bat egitea albideratuko dugu, jakiteko zenbateko kostua doan horrek, ez? Eta gero, esan, egur zar bat lantzeko era, eta egur berri bat lantzeko era ez dela berdina, ez? Egur zar bat, egur zarra eskuz landu barra daukago, ikusten da bezala, era bat pitzauta, borobilduta dago, beraz, makina modernoetan ezin daiteke sartu. Orduan, teknika zar hori helburua da gaztei erakustea bai. Dena den, astebete daramazue eta zenbat denbora aurre ikusten duzue beharko dezuela proiektuari amaiera emateko? Hemen egon behar dira 3 aste. Orain lehenengo astea ingo dugu hemen urrian, eta gero urtarrian eta otsaian etorriko gara berriz osoa bukatzeko. Eta helburua da hori, 3 asteetan pixka bat bukatzea eta ikustea ze egoeratan dagoen, ez? Hemen aipatu dugu, ikasle gazteak ditugu, zurgintza ikasleak, esan dugu, Nafarroa, Lapurdi eta Euskaditik etorri direnak, eta gustatuko litzaiguke beraietako batekin hitz egitea, beraz, Zelia, gerturatuko zinake beraz gurekin hitz egitera, Zelia dugu ikasleetako bat, bera Lapurditik dator, kaixo egunon, Zelia. Bueno, astebete daramazue, momentuz esperientzia zelan? Bizki maite dut lanita egurrarekin, eta esperientzia hau ene lagunekin eta beste
ikasleekin bizkuntza da enetzat, eta 17. mendeko sagardotegia berrizitea entzat oportunitatea handi bat da, eta bizki maitut horitea. Beraz, egia da, hau egiteko egurra maite behar dezuela, baina ere beste ikasle batzuekin partekatzea, eta horrelako irakasle honekin ere. Zuke, uste dezu 3 astetan denbora emango dizuela amaitzeko, Celia? Bai, lau egunekin untsa indugu, eta bai. Bai, ez da? Banekin bizkuntza izan da. Beraz oso baikor zaudete, ez da, Iban? Gero ez dugu bakarrik lan egin, baita ere, helburua nola gazten artean elkarlanean ibiltzea da, atxaldetan irterak egiten ditugu. Adibidez, sagardunen egon gara, sagardetxean, gero gaur atxaldean adibidez txidarekura goatz. Beraz, helburua da baita ere gure ondarea ezagutzea, ez? Iparraldetik datorrena, Nafarroatik, eta hemen bertan dagoen jende gazteak, batzuetan inguruan dauden gauzak ez dituz ezagutzen, ez? Orduan da lana eta baita ere kultura mailan gauzak ezagutzea, ez? Eta baita ere disfrutatzea, ez da? Bai. Bueno, hemendik hau da pixkat erakutsi nahi izan dizuegu, dolare proiektua zertan datzan. Eskerrik asko, Iban, eskerrik asko, Celia, eta hemendik agurtu egingo dugu, eta 3 aste barru edo hemen izango gara, ea nola geratu den ikustera. Eskerrik asko. Aio, gero arte. Eskerrik asko hiruroi, jendea gazteak trebatu, baita ere gure ondarea ezagutarazi, ekimen politak dira alakoak ez da, irrifarre bat ateratzen zaizu Maialen. Bai, kuriosa da gainera, askotan ez dakigulako gauza baten atzean zenbat lan dagoen, ez? Eta, grazia egin dituen ikasle bat hartu eta alako adierazpena botatzea alako ausardiarekin, ez? Baina egia da, hori oso urruti niri behintzat oso urruti gelditzen zaidan sektore bat dela, eta polita da barrutik ezagutzeare bai, eta ikaslei aukera hori ematea, bai. Bai, zuzen ere gure ondareari buruzari garela, Europako ondarearen jardunaldien baitan, urrian, gurean, hainbat ekimen antolatu dira, eta bat aukeratzen hasita, Ispasterren larun bat honetan egingo den hautatu dugu. Bisita gidatu bat da, Euskal baserriaren arkitektura hobeto ezagutzeko,